Mendia naiz. Harri bat. Haitz bat. Harkaitz bat. Tontor bat. Aspaldiko lurrikaren alaba naiz. Antzina, milaka eta milaka urte atzera, urazpiko arroka handia izandakoa. Inoiz geldi ez dauden urak ordea, datozen bezala badoaz, eta kontinenteak urazaleratuz zirenean, mendikateok elkartu genituen, penintsula eta kontinentea. Besarkatu genituen harri eta urak. Udalaitz mendia sortu zen Euskal Herriko gune gehienak bezala, poliki-poliki eta itsaso azpian. Eta horren adibide dira, adibidez, bertako harrietan ikusi ditzazkegun fosil itsastar guztiak. Duela gutxi gora behera 115 bat milioi urte, Euskal Herria Iberia eta Europa tartean zegoen, Iberia irla antzeko bat zan, eta klima tropikal horretan, itsaso horretan koralezko arrezifeak sortu ziren. Gaur egun Australian adibidez egon daitezken antzekoak. Eta Euskal Herria horrelakoa zan, atoloi desberdinak zeuden eta, horrelako paradisu tropikal bat. Eta horren azpian metatu ziren, horrelako kareharri masa erraldoiak eta horietako bat da Udalaitz. Aitzugorri dan bezala, Anboto dan bezala, edo Euskal Herriko beste hainbat mendi diran bezala. Itsaso azpiko kareharri horiek gaur egun mendi puntan ikusteko pentsatu behar dugu duela gutxi gora behera 50 milioi urte Iberiako penintsula hori, irla hori, iparralderuntz mugitzen hasi zala. Eta poliki-poliki Europarekin talka egiten hasi zan. Hortaz, itsaso horren azpian metatzen zeuden sedimentu guzti horiek, koralezko arrezife horiek barne, konprimitzen joan ziran, tolesten eta poliki-poliki altxatzen. Horrela, poliki-poliki sortu ziran Pirinioak, horrela sortu ziran Euskal Herriko mendiak, eta horregatik gaur egun Udalaitzeko puntan, Txindokiko puntan, Aizgorriko puntan edo Monteperdidoko puntan ikusi ditzazkegu fosil itsastarrak. Bizidunen bizitokia izan naiz garai kontaezinetatik. Urazpi zein urazaletako izakien habia. Nire haitz eta arrokatan antzinako bizidunen aztarnak antzeman daitezke. Azalean daramatzat harri bihurtutako izaki fosilen arrastoak eta nire baitan ezkutatzen dira lehen gizakien hezurrak eta ibilerak. Deba arroan orokorrean, baina bereziki Aramaioko arroan, dagoela korridore biologiko bat eta, hortik ibiltzen direla, Ebro eta Kantauri aldeen artean ibiltzen, korridore hori erabiltzen, animali espezie desberdinak, urtaro desberdinetan eta hotzaldiak edo epelaldiak ziklizitate klimatiko horretaz baliatzen. Eta beren atzetik baita ere animali horiek ehizatzen dituzten izaki taldeak. Hor daude aztarnategi pare bat, Lezetxiki eta Labekokoa esan bezala, oso ongi markatzen dutela nolako garapena izan dituzten neandertalen gizataldeak, duela 210.000 urtetatik desagertu ziren arte duela 40.000 urtetan, eta errelebo bezala ezagutzen dugu Labekukoa, oso ongi markatzen duela bere aldez nola da gure espeziaren agerpena Gipuzkoa eta Iberiar Penintsula osoan dala Labekukoa. Bi aztarnategi horiek orduan egiten dute transekto kronologiko bat, markatzen duela oso ongi zein izan dan gure lurraldearen eboluzioa eta zein nolako aprobetxamendua egiten zituzten gizatalde prehistorikoak zonaldeko baliabideekin. Baina egia da parotasun oso aparta dela hemen dagoena. Garai batean urazpiko kresalez eta koralez osatzen ziren nire soinekoak. Baina lurrazalera atera nintzen, zuhaixkak nola, nire larruazala eguzkitan lehortu, euripean busti eta loratzeko atera nintzen argitara. Geldo bezain geldi ezin. Harrezkero harkaitzak, kareak, harriak, mineralek, altzairuak eta burdinak estali dute nire azala. Barrutik eta kanpotik. Udalaitz mendia kareharriz osatua dago, koraleetan osaturiko kareharriz osatua, eta beste lekuetan gertatzen den bezala, adibidez Bilboko meatzaldean, ezkerraldean, kareharri hauek, koraletan sortutako kareharri hauek burdinez beteta daude, sideritaz beteta daude, eta hori zergatik da. Pixka bat, milioi gutxi batzuk atzera egingo bagenu, koralezko arrezife horiek baino pixka bat lehentxeago, Euskal Herri guztia izan zen horrelako kostaldeko lautada erraldoi bat bezala, nun metatzen ziran sedimentu finak, buztinak eta hareak kontinentetik etorritakoak. Horiek guztiak burdinez beteta zeuden edo burdin asko zeukaten. Horren gainean, itsasoa pixka bat igo zenean, horren gainean sortu ziran koralezko arrezife erraldoi horiek. Gertatu zana zan koralezko arrezife erraldoi horien pisuarengatik, azpian zeuden sedimentu guzti horiek nolabait esateko, zamarengatik, aplastatu bezala egin zituzten, eta hor poliki-poliki beroarengatik ere, horrelako zopa, antzeko bat, burdin zopa hori, poliki-poliki hasi zan goraldea igotzen eta kareharri horien barruan zeuden pitzaduratan sartzen. Geroago, siderita, bezala ezagutzen dugun minerala emanez. Meatzerreka, izenak berak ja badauka bere baitan zer dan hau. Erreka hau dago meatzeen erdian. Alde batetik Udalhatz eta beste aldetik Zaraha. Biak agertzen dira mealeku aberats moduan, baina aberatsak ez bakarrik, kantitatean, kalitatean ere bai. Hasieran badirudi hemen Zaraha inguruan ja agertu dira 11. mendeko aztarnak. Batzuk deitzen dizkiete agorrolak, beste batzuk haizeolak, beste batzuk jentilolak. Gero, dokumentu bat ere badaukagu, 1472koa. Eta hor, bazirela mea aberatsak, eta baimena ematen diete hemengoei, bertan ustiatzeko, bertako egurra erabiltzeko, eta bertako egurrikatza erabiltzeko. Eta gainera, kalean sortu berria zen hiribildukoek pentsatzen zuten, baimen hauek emanda, jendea erakarriko zutela hirira bizi izateko. Beti meatzariak ikusten hor barruan, zuloan, galeria handietan, barruraino sartuta, eta hemen berriz, eta dokumentuetan aipatzen da, eta toponimian ere geratu dira aztarnak, hobia aipatzen da. Baina hemen gure inguru honetan badirudi 15. mende inguruan ja eman zela aldaketa importante bat. Hasieran dena hemen egingo zuten, uraren indarra erabiltzen hasi zirenean, espezializazioa dator. Hemen geratuko dira meatzariak, eta gero behealdean, erreka baztarretan, geratuko dira, tenazero edo korrikeroak, mazu joleak. Poliki, poliki, agortzen joan zan. Ja 17. mendean badira zantzuak, protesta beste leku batzuetako mea erabiltzen dala, ez dala, eta 18. menderako krisia nabarmena zan, eta badira datu batzuk esaten dutenak, Arrasateko biztanleria heren bat jaitsi zala. Eta azkenengo ekinaldia da 20. mende hasierakoa. Bai, hor, behian, San Antonio Abad izeneko meategi bat, eta hori ere azalekoa zan, baziren ja azkenengo hondarrak. Eta gero beste materia importante bat kareharria da. Eta gainera kalitate oneko kareharria dago. Badaude beste kareharri batzuk hain onak ez direnak, baina Udalatzeko hau oso ona ei da. Harri moduan bera erabiltzeko, hemengo basarri guztiak Udalatxeko harriaz egindakoak dira. Udaletxea ere hemengo kareharriaz egindakoa da, Galarragako kareharria Ikusten da oso kalitate oneko harria dela. Eta gero oso importantea zen, garai hartan karea. Karea egiteko, karobietan oso importantea. Aldatzen zaizkit formak eta koloreak. Soinekoa aldatzen dut urtaro bakoitzarekin, aro eta mendeen joanarekin. Artadi eta harkaitzezko kapaz jantzitako dama naiz orain. Elurrezko izara luzetan estaltzen naizen tenplu handia izan naiteke bihar. Bizirik nagoelako eta gure lurrean, gure bizitzan bizirik den oro elkarri lotuta dagoelako. Dena bat delako, denak bat garelako. Historialarixek aipatzen daue neolitikoen hasi zala gizakixe modu esanguratsu baten aldatzen paisajie. Eta 13. mendien emu zala eraldaketa hori modu esponentzial baten. Emu zien arrazoi ezberdinek eta horreitako bat izen zan, burdino lana. Arrasaten burdinolak berebiziko garrantzia eduki zabien eta horrek deforestazio handi bat sortu zauen egur eskari handixe zauelako. Izen be, 19. mendien auki dau Euskal Herrixek inoizko baso azalera txikixena. Ikusten baldin baditugu 20. mende hasierako irudixek, ero baserritxarrakin egoten baldin baga, ikusiko garai hortan zelan, basorik ixe esan egoten, lur gutxien ero eremu txarrenetan egoten ziren, baso horreik, eta baserri inguruetan gehienak, artazoruek, garizoruek ero beste zoro batzuk izate ziren. Udalaitzeko magalien baserritxarrak esaten daue artiek egote ziela sakabanatute eta arte horrek erabiltzen ziela ganaboi jaten emuteko, itzala emuteko eta gero baitxe egurre lortzeko be bai, su egurre lortzeko be bai. Esan geike baserritxarra garai hortan sortu zabilako sistema bat gai izana bertako jendartien biharrak asetzeko. Gerora, 20. mende erdialdien pinue sartu zen jarra handixaz, baserrixandako bultzada ekonomiko handixe izen zen, eta azalera handixe bete zan oso urte gutxixen. Gerora, azkenengo urtietan gaixotasun da izurrite desberdinek medio, behera egin jau asko pinudixen azalera horrek eta beste espezie batzuk sartzen dabitz leku horretan. Askotan beste kanpoko espezie batzuk, beste batzutan bertako espezie batzuk, basogintza eredu ere bai esan geike, badauela, ez baixen ero, eta emuten dabiela beste paisaje aldaketa bat. Kontuen hartzeko da bai, baserriko jardunen beherakadiek edo abeltzaintzan beherakadiek auki dauen eragine udalaitz inguruko artadixetan be bai. Baserritxarrak esaten daue artadixe azalera handitzen dabiela, baina sortzen dabil artadi bat ekologikoki nahiko zaurgarrixe dana. Artadi bat oso itxixe, strukturalki oso pobretu dauena, eta izen be txarak diez, edo motxondo berdinetik urtendako kimu desberdinek osatutako basuek, eta zaurgarritasun egoera horretan edaz, artadi honetako desente behintzat. Krak, azala lehor, enborrak hauskor, lurrak mortu, sustraiak ahul. Krak, barruak huts, arima zabar, babeslekuak zikin, habiak loi. Krak, eztanda, zartadura, arraila, arrakala, pitzadura, zauria, orroa, mina, isiltasuna. Zarpaila, basa, lehorra, lazgarria naiz batzuetan. Bizigarria, babeslekua, aringarria, goxoa besteetan. Korala, ura, karea, leizea, sua, burdina, elurra. Dena naiz eta ezer ez aldi berean. Betierekoa naizela iruditu arren, ni ere iragankorra bainaiz. Forma finkoa dudala iruditu arren, ni ere agortuz bainoa. Gogorra iruditu arren, ni ere hauskorra bainaiz. Hostorik eduki ez arren, Ni ere galkorra bainaiz. Udalatzek daukan berezitasun bat da, jatorriz arrezife batez, korala eta rudistekin sortutako, itsaso tropikal baten sortutako hareharrizko, gaur egun mendi bat daukagu. Daukan propietate aro karbonatuak da, disolbagarriak direla eta karsta izenez ezagutzen dan sistema bat eratzen dala. Berez kareharria ez da iragazkorra, bai, baina urak eta atmosferan dagoen CO2ak bateratzen dienean, azido karbonikoa sortzen da eta eraso ahal dau kareharri hori, ez? Orduan, urak berez bakarrik ia ez dotza eraginek egiten, baina bai gas honekin, eta atmosferan daukagun gas horren bitartez, azidifikau egiten dau, eta bai doia pixkanaka, kareharrian gainazala gastatzen. Gero daukagu bai gainazaleko karsta, bai, guk gainazalean ikusi ahal dauna, inguru honetakoa adibidez, ez? Lapiaz itxurakoa, eta gero, esan duguna, ez? Lurrazpi, lur barnean, bere bidea jarraitzen duan arabera, toki batzutan ur horrek eta hutsuneak edo zuloak daren toki horretan, kobak bihurtzen dien horretan, prezipitau ahal dabela karbonato kaltziko hori gero, osea, bikarbonato kaltziko hori prezipitatu ahal da, eta sortzen ditu espeleotemak. Hori estalatitak, estalagmitak eta beste egitura guzti horiak. Kareharria karstan eraketan dauka alde bat oso garrantzitsua dana, ero dala, lur barnean, ez, beti izan da gazta bat, gure jarriko gazta baten moduan, ez, zuloz beteta dagoela beti behian. Eta horrek ahalbidetzen dau, urandako tranpak sortzea, ez, akuiferoak sortzea. Normalian kareharrietan izaten da gainazalean ez dagoten errekarik, bai, xikua egoten da, baina ez da ura ez dagoelako. Gainazalean ez, baina azpitik bai da ura. Urak ez bezala, ni geldi nagoela dirudi. Geldi nagoela iruditzen zaizue behetik gora begiratzen nauzuenean. Mugitzen ari naiz ordea, geratu gabe. Nire mugimendua ikusezina da zuen begietara, baina mugitzen naiz, aldatzen naiz, etengabe nago mugimenduan, bizirik, kanpoan eta barruan. Mugimendu ikusezinekin mugitzen naiz. Nire baitako kobazulo, hutsune eta tarteetatik barrena doazen errekastoak nire bizitzaren taupadak balira bezala. Udalaitzen lurpeko urak edo osatzen dabien eremua, ez, esango ginuke sartzen da nolabait Arahotzeko unitate hidrogeologikoa bezala ezagutzen dana. Bai. Bertan hainbat azpi unitate hidrogeologiko dauz, mendilerro guzti honetan, Lemoatik, Arrasateraino doiana gutxi gora bera, eta bertan, Udalaitzeko azpiunitatea izango litzateke, ekialderen edo dagoen azpiunitatea. Eta gainera Udalaitzeko azpiunitatean aurkitzen dian akuiferoak izango dira pixkat independienteak edo ez daukate nolabait erlazio edo lotura zuzena gainontzeko azpiunitateekin. Akuifero hauek ez nolabait dira karstikoak, akuifero karstikoak edo elementu arroka nagusia da kareharria da, kareharria karstifikatu egiten da eta karstifikazio horietatik nolabait, horietan, pilatzen dira urak eta zirkulatzen dute urak. Kareharria bera nahiko impermeablea da edo iragazgaitza da, orduan nolabait urak aprobetxatzen du, kareharri horretan dauden zirrikituak, lapiazean, dolinetan eta sortzen diren karstifikazioa sortzen diren zirrikituak, barneratzeko, lurperatzeko, eta barruan nolabait, aurkitzen dituzte karstifikazio zerbait sortutako kobazulo, galeria, kondukto, salak, eta horietan, pilatu eta horietatik zirkulatzen du. Euskal Energiaren erakundeak, 96an egin zuen azterketa baten ondoren, ez, nolabait estimatu zuten prezipitazioaren 47% edo infiltratzen dala lurpean, Udalaitzeko akuiferoetara nolabait banatzen dala. Orduan, banatzen den ur horrek, nolabait ateratzen da lau iturburu horietatik, garrantzitsuena edo gehien aterako litzatekeena, Benerazeko hau izango litzateke, 10, 100 litro segunduko gutxi gora bera. Bigarrena, Kobatekoa bera, baita ere 10, 100 litro segunduko, eta ja gutxiago nolabait bai, Isurtzen dena, bueno, bai Bostaten, bai Deba ibaira eta bai Udalaitzeko. Hauek daude bat 10 litro segunduko isurketa tarte horretan edo. Hotza naiz egun batzuetan. Egunsentiko antzigarrak estaltzen nau eta izotz garrangak hazten zaizkit nire barruetan. Beroa naiz bestetan, txitxarrak txilar artean kantari aritzen diren udako arratsaldeetan. Azala arrakalaz josita daukat, lehor batzuetan, busti-bustia gehienetan. Nire erraietan bizi-bizirik nago. Nire barruetan ezkutatzen ditudan zuloak ditut arnasleku. Espeleologia lur barrena esploratzean datza, bertako flora, fauna eta formakuntzak aztertzean. Bertan egiten dan lan garrantzitsu bat kartografia eta katalogazioa izaten da. Udalaitzen, 148ko ba inguru daz katalogauta, beste 7 Tellamendi inguruan eta azkenengo 7ak Gongeta inguruan izango ziren. Koba handi zein txiki, danak die garrantzitsuak, ze bertako flora, fauna eta bertatik igarotzen dan urak ekosisteman inpaktu zuzena dauka. Galarra Arrasateko koba ezagun eta bisitatuena da. 2012garren urtera arte, 320 metroko garapena zuen. Urte horretan egindako esploraketetan, 6500 metrotaraino zabaldu zen kobaren garapena. Arrasateko kabidade handiena lortuz. Arrasaten bi itxurburu garrantzitsu topatzen ditugu be bai, Bostiturrietakoa eta Meatzarrekakoa, eta espeleologia munduan garrantzitsuak izan ziren hauek esploratzeko urpekaritzako teknika erabili zelako. Larkagain, Arrasateko barrunbe bertikalena da, 200 metro negatiboraino helduz. Koba honetan bi putzu garrantzitsu daude, bat hasieran 40 metrotakoa eta beste bat bukaeran 90 metrotakoa. Barrunbe hau esploratzeko espeleologia teknika bereziak behar dira. Gaur egun Udalaitzen ondion zuluek agertzen die, esate baterako Orpogoitiko koba. Matienako espeleologia taldeak bertan esploratzen dihardu. Azala naiz, elurrak laztantzen hau negu hotzean. Begiratokia naiz, itsasoa dut ikusmiran eta urrutiko tontorrak zeru ertzean. Tontorra naiz, bizitzaren handitasuna, bizidunen habitat eta bizigabekoen ondare. Lurrazalean gora, zerura altxatzen den talaia naiz. Landarerixe aldetik bai, esan geike eremu importante badala Euskal Herri mailan holako leku arkaiztsuek, babesgune diez espezie askondako, gutxiago ustiatu diezen lekue diez, eta gainera Udalaitzen kasuen klima trantsizio eremutik nahiko gertu gaz, eta horrek eragina dauko be bai hemengo landarerixan. Adibide bi jartziagatik, bata Quercus generue da eskurre daukienak, Euskal Herrixen dazen espezie danak topau geike hemen bat izen ezik. Topau geike erkametza, artie, abaritza, ametzi janduna, ametza, mendiko haritza, bailarako haritza, danak elkartzen diez hemen, hibridetan diez euren artien be bai, eta hor sortzen da aberastasun genetiko oso importante bat. Berdine pasetan da, azkarrakin edo astigarrakin be bai. Astigarrak Euskal Herrixen 3 espezie da seguro, laugarrena zalantzazko da, eta 3 horrek hemen inguru honetan badaukagu. Zentzu hortan, eremu honek garrantzitsua diez be bai aberastasun genetiko hori mantendu ahal izateko. Udalatxen garrantzi komunitarioko habitat desberdinak ditugu. Denak Europako habitat zuzentarauen arabera babestu beharrekoak, beraien egoera hobetu nahi delako. Horren artean daz, arkaiztegiko landaretzak, mendilarreak, txillardiak edo artadi kantauriarra, esate baterako. Artadi kantauriarra baso esanguratsuena da hemen Arrasaten eta inguru honetan 315 hektarea hartzen ditu. Artadi hau berezia da, Gipuzkoako toki gutxitan agertzen dalako, berez baso mediterranearra da eta oso ondo egokituta dago hango klimari, baina hemen dauzen baldintzengatik oso ondo egokitzen da. Adibidez, lurzoru kareharritsua da, ingurune eguzkitsua, aldapatsua da, eta horrek eragiten dau, euri asko egiten badau be, toki oso lehorra izatea. Urak azkar egiten dauelako ihesi. Baso hau oso iluna da, bertan dazen landariak hosto iraunkorrak dieselako eta landari gokari asko dauz, horregatik oso itxixa izaten da. Eta bertan bizi dien landare asko ez die beste toki batzutan topatzen, adibidez gartxua edo endalarra. Joan zan mendian, artadian gaineko presioa guztiz desagertu zan, horren ondorioz, pixkanaka, beraien egoera hobetzen joan da. Hala ere, gaur egun badaz artadia mehatxuan jartzen dabien beste ekintza batzuk, adibidez harrobien jarduera edo azpiegitura erraldoiak, edo basogintza eta abeltzaintza eredu intentsiboak ere arriskuan jartzen daue, basoaren egoera. Eskuartean daukagun datuen arabera, artadiaren azaleraren erdia kontserbazio egoera txarrean daukagu, eta beste erdia egoera onargarrian. Horretaz gain, badaukagu eskualde mediterraneoko beste landare berezi bat, abaritza deitzen dana, eta Euskal Herriko bi tokitan bakarrik aurkitzen da ipar isurialdian, eta bat hemen da, Larra gainen. Sastrakadi bat osatzen dau, abariztia deitzen dana, eta legez be babestuta dau, flora mehatxatuan katalogoan interes berezikoa delako. Komunitate floristikoa be oso aberatsa da, larreak osatzen dauen flora espezie pila bat dauz, eta horren artean badauk bat nahiko berezixa, Aster alpinus landaria da, eta da lora polit bat morea, 800 metrotatik gora loratzen dana, udako sasoian, eta ale gutxi dauzenez eta populazio oso txikia danez, babestuta dau katalogo horretan. Ilargiaren eta eguzkiaren arteko jolasean aritzen naiz. Bataren argia eta bestearen beroa egunero jaso eta agurtuz. Izarrek argitzen duten gauetan, tarteka, izar iheskorrek uzten duten lorratzari begira geratzen naiz. Izarren hautsa nire magaletan bizi izan diren izakiek utzi duten arrastoa balitz bezala. Mikel Velasco naz, Arrasateko artzaia eta hemen udalhitzaldian ibiltzen naz, ardixen manejua hemen itxe dut bastante denbora urtien. Orain dela 6 bat urte hasi nintzen ardixekin apurtxo bat, eta ja gero zerixu hau apur bat mendira eta ardi gehiago jarten eta orain dela 3 bat urte noia hona etorten mendire. Eta denbora askoz etorten jarraitzea espero dut. San Juan aldetik nobiembre alderaino, hemen ibiltzen garen mendixan, eta gero negue bera bajetan gare, eta behien kanpasarraldien itxen dugu, zelai itxixetan manejua diferente da, eta kortak eta han dauzkagu. Leku hau, hau izateko, bieko dauke manejo estensibo bat itxi eta holan hau ezautu duen moduen jarraitzeko, bestela galdu ingo zan eta belar txarrez eta hotaz beteko zan. Eta alde hortatik bai lagunduko paraji adibidez, eta guri, artzaioi. Izena eta izana daukat. Arima, bihotza eta gorputza. Haizea naiz, saia arreen hegaldietako pausalekua. Ura naiz, erreken eta igelen sorlekua. Harria naiz, orkatz saltakarien jolastokia. Kabia naiz, belatxinga eta belatz hegalarien atseden lekua. Gaua naiz, urubi eta hontzaren dantzalekua. Magala naiz, katamixar eta saguen bizitokia. Kobazuloa naiz, saguzarren arnasgunea. Basoa naiz, basakatuen eta basurdeen ezkutalekua. Bidexka naiz, azerien ihesbidea. Harkaitza naiz, sugandilak nire arrailetan gora doaz. Amildegia naiz. Katamotzaren desagerlekua. Habitat natural hauek babeslekua eta elikagaiak eskaintzen dotzie hemen bizi dien animaliei. Adibidez, ohikoa da topatzia, basurdearen arrastuak, orkatzarenak, azkonarrarenak. Eta gero baso eta zelaien artean, hegazti pila bat ikusi edo antzeman leizke. Adibidez, bertan urte guztian zehar bizi dien beleak, okilak, txepetxak eta abar. Edo, hona uda eta udaberria pasatzera etortzen dien enarak edo zorbeltzak. Gero be, ingurune karstikoa danez, koba eta barrunbe pila bat ditugunez, ferraxaguxar espezie askok babesleku hartzen daue bertan. Adibidez, ferraxaguxar handiak, ferraxaguxar txikiak edo Schreiber xaguxarrak. Arkaitzetara joan da, han ikusi geike mendituntunak, belatxingak, belatzak. Eta nola ez, sarraski jale handixak, adibidez zai arrea, ohikoa dana, eta Afrikatik etortzen dan zai zuria, kumatzera etortzen hasi dana. Aipatutako espezie asko fauna mehatxatuaren katalogoan jasota dauz, beraien egoera, arriskuan dauelako. Horregatik hauek zaintzeko, danon artean habitaten egoera hobetu beharko geunke. Eta horretarako batetik, habitatak gehiago ez suntsitzea eta eraldatzea saihestu beharko geunke, eta bestetik habitat hauek berreskuratzen jarri, beraien azalera handituz eta elkarren artean lotuz. Gainera herritarrak, aisialdirako espazio hau erabiltzen dugunean, arduraz eta errespetuz jokatu beharko dugu, eta espezie hauek umatze sasoian daudenean, inguru horretan molestiak ekidinez. Eta horretarako informatzia eta sentsibilizatzea, garrantzitsua izango da. Ez naiz bakarra. Anboto, Aizkorri, Elorretako atxak, Beriain, Aralar, Gorbeia ditut anai zein arreba, eta horiek badute zuon babesa. Bizi duzuen arnasa naiz. Eraikitzen duzuen harria, erosten duzuen egurra, saltzen duzuen burdina, zerua hatz puntekin ukitzeko igotzen duzuen haitza naiz. Pausatzen zareten belarra, zuen abereen bazkalekua, erretratatzen duzuen paisaia, edaten duzuen ura naiz. Zuek ni begiratu arren, ikusten al nauzue. Zuen hizkuntzan mintzatu ez arren, entzuten al nauzue. Ez nauzue zuen hitzekin inoiz ulertuko. Baina isilik nagoela iruditzen zaizuen arren, badaukat nire soinua. Mendi bakartia naiz baina, ikusi, entzun eta sentitzen zaituztet. Zuek ere entzun, ikusi eta sentituko nauzue. Zuek babestuko nauzue. Ura eta haitza naiz. Udalatx naiz.